Arratsaldeon ikusentzule guztioi, Xafa estadiotik, Bakun gaude, Azerbaijaneko hiriburuan, Inter Baku eta Atletiken arteko norgehiagoka zuei eskaintzeko prest. Gogoan izango duzue, aurreneko neurketan, Samamesen orain astebete jokatutakoan, 2-0 nagusitu zirela zurigorriak, eta emaitza horri eusten eta alba dute gol gehiago sartzen saiatuko dira gaur. Hortxe dituzuen 3 epailea eta 2 marrazainak, herberetarra dira, Serdar Gozubuyuk dugu epailea eta Bandongen eta Lankamp dira bere laguntzaileak. Inter Bakuren amaikakoa hortxe duzue, Agayev, Kazrade, Denis Silva, Kuekuiskiri, Kisarisvili, Bayramov, Hayev, Girtimov, Seyidov, Diego Martins eta Rauf Aliyev. Bitaldeen ordezko jokalariak eta Atletiken amaikakoa hauxe da. Herrerin, De Marcos, Etxeita, Laporte eta Valentziaga atzekaldean, Beñat eta San Jose Euskarri moduan, Susaeta, Eraso, Aketxe eta Aduriz. Ernesto Valverdek Samamesen jokaturiko partiduarekin konparatuz, 3 aldaketa egin dituela esan behar. Gurpegiren ordez Laporte, Iturrasperen lekua betetzeko San Jose eta Ibai Gomezen ordez Ager Aketxe arituko da. Inter Bakuko entrenatzaile Georgiarrak ostera, Samamesen zeleiatu zuen amaikakoarekin konparatuta, 2 aldaketa baino ez ditu egin. Segirov, Juan Franen ordez eta Diego Martins, Poljaken tokia betetzeko. Ziur asko, eskemari dagokionez, hor bai izan daiteke aldaketaren bat, arriskatu beharra daukatelako etxekoek. Partidua hasi da eta lehenengo baloi luze hori ondoko marratik atera da. Estadio honek 8.000 lagunentzako tokia dauka, baina gaur ez da bete, ez da antzik ere. Hori bai, etorri diren ikusle apurrak zaratatzuak dira eta aspaldiko ordu erdian gutxienez oihuka eta kantuka ari dira euren mutilak animatu nahirik. Eskuin egaleti De Marcosek, pasea sakonean, Susaetaren erdirak eta bigarren zutoinera datorra Geraketxe, baloia luzeegi eta ondoko marratik irten da. Hortze duzue, Aketxe gaurko nobedadetariko bat. Samamesen ez zuen hasieratik jokatu, baina gaur esker egar horretan ipini du Ernesto Valverdek. Etxeitak luze. Baloia Susaetak ikutu du eta urrundu duena Kazradze da. Aliyev. Baku taldeko jokalaririk arriskutsuena. Oso ondo ibili da hor De Marcos eta baloia Susaetak aurrerantz. Jokoa lasaituz, Valverderen mutilak. Laporte, egalerantz, Valentziagarentzat. Valentziagak, Beñatekin jokatzea erabaki du. Iker San Jose. Joan den denboraldian, batez ere azken hilabeteetan sekulako partiduak egin zituen toki horretan eta aurten ere konfiantza eman nahi dio Valverdek. De Marcosek arearantz baloia, hor ari da Leian Eraso, ezin izan du bere ganatu, baina bere presioak zurigorriei baloia jabetzea ekarri die, ala ere berehala galdu dute eta orain kontraesorako aukera dauka
Azerbaijango taldeak, edozein modutan, azkar galdu dute baloia etxekoek. Hortxe da Denis Silva. Denis Silvaren pasea egalerantz. Valentziaga iritsi da, alboko sakea Inter Baku taldekoentzat. Zurigorriak beroaren bildur ziren, baina gaur ez dago hainbesteko berorik, une honetan 27-28 gradu egongo dira. Haizeare badabil eta futbolean jokatzeko ez du hain giro txarrik egiten. Bestalde, zelaia, belar artifizialekoa izan arren, ez dago gaizki, orain ordubete inguru busti ere egin dute, zenbait tokitan behintzat, eta alde horretatik zurigorriek ez lukete aitzakiarik behar. Aketxe. Aketxek egalerantz, Zusaetari, orain esker egalean daukagu Eibartarra. Atzerantz jokatu du, Valentziagari eman dio. Beñatek atzerago, berriro Valentziaga eta Laport. Zelai erdian, Mikel San Jose. Eskuin alderantz, ireki du. De Marcosek berriro itzuli dio, jokalari nafarrari. Honen pasea, indartzuegia, zuzenean kanpora. Zelai erdiko jokoa, golaukerarik ez, orain arteko 4 minutuetan. Denis Silva. Buruz Jaiefek ikutu du. Eta egalerantz Martinsek. Zusaeta baloia Zurigorriek ikutu dutenerako kanpoan zegoen, beraz alboko sakea egingo du De Marcosek. Bairamufek, jotako baloiak Atletikeko gizomaten hanketan ikutu ondoren, kanporako bidea hartu du. Beñat, jabetu da baloia zelai erdian, Aketxe. Aketxe, ezin izan du presioa gainditu, baina Valentziaga jabetu da baloiaz. Hortxe da, Zumarragakoa, atzerantz, Beñat. Beñatek motzean, San Joserekin eta berriro Igorreko mutila. Zusaeta. San Jose. Zusaeta, De Marcos laguntzera, hortxe dago De Marcosen barnekaldia, erdiratu egin dezake, ordoa, Adurizen kontrola, errematea, atezainaren eskuetara. Etzen erreza, jokalariz inguratuta zegoen, lehenengo baloiak gelditu egin behar izan du, eta gero errematea erdira eta indarrik gabe atera zaio. Argi dago, Zurigorriek lortutako abantailari eusteko asmorik ez daukatela. Ahal izan ezkero beste golen bat sartzea da euren helburua, kanporak eta lehen bailen erabakita usteko. Baloiarekin eraso. Egalerantz, De Marcosen erdiraketa ez da ona. Baloi horren bila doa Aketxe eta kanpora irten baino lehen bere ganatu ahal izan du. Hor dago Aketxe. Bi jokalari ditu inguruan eta atzerantz Valentziagaren jokatzea erabaki du. Honek eskuinez egindako erdiraketa, berriro Aketxe, baina baloia joan egin zaio. Jaief. Falta. Falta adierazi du Herberetako epaileak. Rauf Aliyev, aurrelariari eginiko falta, hortxe duzue. Kirtimov. Aketxek bultzakada eman dio, eta horixe da epaileak adierazi duena. Denis Silva, baloia jokoan ipintzeko prest. Luze jokatu du.
Hor ezegoen bere taldeko inor baloi hori harrapatzeko moduan, eta Iago Herrerinek aterako du atetik. Ordoa, Ostikos, Zelai erdiraino, Zusaetak motzean utzi dio De Marcosi, berriro Aibartarra, San Josek Adurizek jokalari bat gainditu du, baina bigarrena ez. Kueku Izkirik moztu du, eta Zelai erdian falta egin diote Diego Martins brasildarrari. Talde honek 2 brasildar ditu eta biak gaur titular dira. Laportek moztu du pasea eta kontrarazoan Zusaeta ireki egindu Agerraketxeren zat, Agerraketxeren kontrola ez da ona izan, jaurtik eta bai, eta kornerrera bidali du Agaiefek. Atletiken bigarren abisua. Aurrenekoan ez du ondo kontrolatu Agerraketxek, gero jaurtik eta dotoren egindu hor. Jokaldi osoa ikusteko aukera daukazue, Zutoinaren ondora zijoan baloia eta atezainak kornerrera bota du. Kornerra Aketxek bera jaurtiko du, naiz eta gertu izan Beñat ere, Beñatek imotzean jokatu du, Aketxe eskuinera, eskuina ez da bere hankarik onena. Nahaztu eginda hor Valentziaga, kontrarazoan Jaief gelditu egin behar izan du, eta gero jaurtitzea erabaki du Atletikeko atzelariaren gorputzera, Valentziagaren gorputzera joan da, hain zuzen ere. Teni Silva, Kueku Izkirik atzera, hortxe dago izan izbili. Zentral moduan jokatzen duen gizon veteranoa, 33 urte ditu eta Eskozian eta Ingalaterran zenbait taldetan jokatutakoa da. Alboko sakea atera dute. Bakuko Interrekoek. Deni Silva. Baloia ikutu duena. Jaief izan da eta zurigorriek ipini dute jokoan. De Marcos. Ernesto Valverde zutik. Beste entrenatzailea ostera aulkian eserita, eskutatuta. Pase luzeegia Valentziak emandako hori. Inguruan ere zegoen inor. Naiz eta Adurizek baloiaren bila joateko keinua egin duen. 10 minutu bete dira eta hortxe ikusi duzu une batez Zaur Esbanatze, entrenatzaile georgiarra. Iaz bigarren entrenatzaile moduan zegoen, aurten bera da arduradu nagusia. Baina jokalari gehienek alde egin dute. Joan den otsailetik gaur egunen arte arazo ekonomiko larriekin dabilelako Bakuko Inter taldea. Base luzea. Bairamo dagoen ingururantz. Eta kornerra lortu du Bairamofek. Aurreneko kornerra da etxeko taldearentzat. Baloia Kueku Izkirik hartu du. Ernesto Valverde eta Andoni Imaz elkarren ondoan. Ordoa korner jaurtik eta gola! Baina epaileak besoa jaso du, jokoz kanpo zegoela esanez, ez du baliorik beraz. Ea jokaldia berriro ikusteko modurik daukagun. Epaileak berehala jaso du besoa eta baliorik gabe utzi du jokaldia Marrazainaren aginduz, itxura baten.
Hor duzue. Bai, itxura baten jokoz kanpo dago, aurrez Deni Silbak ikutu duelako. Hemendik. Hor, jokoz kanpo gelditu da. Eta horixe da, gola baliorik gabe utzi izanaren arrazoia. Etxeita. De Marcos. Susaetak, Beñati. Beñat berriro, atzerantz. Laport. Valentziagak Agerrak Aketxerekin jokatu du. Hortxe da Aketxe, ostika da jaso du. Epaileak ez du ezer adierazi eta azkenean alboko sakea Atletiken alde. Laport nahaztu eginda, azkenean baloia kanpora bota du Atletikeko atzelariak eta alboko sakea Kirtimovek egingo du. Laportek berak jodu buruz eta Etxeitari iritsi zaio baloia. San Jose. De Marcos. De Marcosen barnekaldia. Pasea sakonean Susaetarentzat, honen erdiak eta ez da ona izan. De Marcos etorri zaio, buruz Aduriz. Area barruan eraso. Berriro Susaeta, Aduriz. Izan Azbilirekin borrokan eta Georgiarra nagusitu da. Baloia Etxeitak kendu dio Aliyevi, naiz eta Azerbaijango jokalaria falta eskatu. Eta orain beste horren beste gertatu zaio Aketxeri ere. Epaileri falta eskatu arren ez dio jaramonik egin eta zutitzeko esan dio. Jokoz kanpo, Jaiev jarraitzen utzi du epaileak. Baloia zurigorrien hanketan dago. San Jose. San Joseren pasea sakonean Adurizen bila zijoan, baina atzelariak erne ibili dira. Beñat. Jokoa ireki. Valentziagak atzerantz, berriro Beñati. Beñate De Marcosentzat. Hortxe da Arabarra. Pase amaterakoan ez da ondo ibili eta Karratzek ondoko marratik ateratzen utzi dio baloiari. Hamasei minutu bete dira dagoeneko. Utzean da Xafa estadioan Interbaku eta Atletiken arteko norgehiagoka. Beraz, Samamesen erasok sartutako bi golek bali dute oraingoz kanporaketa honetan aurrera egiteko. San Jose. Susaeta, San Jose jokoa aldatzea erabaki du eta eskerraldean Valentziaga aurkitu du. Aketxe erdirantzoa. Pasea Adurizentzat, Aduriz area ertzean. Berriro Aketxeri itzuli nahi izan dio baloia, ez da zuzen ibili. San Jose jabetu dala ere. Susaeta. Asmoa ona zen, pasea ordea ez. Kueko Izkuiri. Irtimov. Eta Agaiev atezainak ostikoz zelai erdiraino bota du baloia. Etxeitak buruz. Egalean Bairamov. Bairamovek atzerantz. Izan izbili.
Georgiarra. Jaiev. Kontrasonek arriskua sortu dezake zurigorrientzat. Etxeitak atera du baloia. Beñat. Beñati falta egin dio. Kuekuizkirik eta horixe da epaileak adierazi duena. Azerbaijanekoek jokaldiari jarraipena eman diote, baina ez zuen baliorik, hortxe duzue. Falta nabarmena izan da. Susaeta, ez dakiz zer egin. San Joseri lagatzea erabaki du. Beñat Etxebarria. Orain, Valentziaga. Berriro Arratiarra. Etxeita. Etxeitak egalerantz. Susaeta erasori, eraso jaurti. Eta Zutoinera, erasoren jaurtiketa. Atletiken aukerarik onena eta jokaldirik politena, zalantzarik gabe. Kontrol osoan agindu. Erasok jaurtiketa ere bikaina, baina Zutoinera joan da. Baloia eta kanporako bidea hartu du. Beñatek egalerantz, indartzuegi aketxerentzat. Kirtimov. Baloia aurrerantz. Jaiev dagoen ingurura. Aliyev. Beñat. Valentziaga. Valentziagak atezainarekin jokatzea erabaki du, inguruan bi jokalari zituelako presioa egiten. De Marco, zelaierdia gurutzatuz, aurrerantz doa. Susaeta. Berriro Susaeta. Jokaldi egin nahi du. Eskerrez jaurti atezainaren eskuetara. Pase ematerakoan kale egin du orain Denis Silva. Brasildarrak. San Jose, Valentziaga eta Etxeita. Eraso, berriro Etxeita. Eskuinegaleti Susaeta. Bairamo gainditu nahirik ez du lortu, baina behintzat alboko sakea bai. De Marcos eta Susaeta eskuinegal horretan ondo moldatzen ari dira bi jokalari hauek. Eta dagoeneko arrisku desente sortu dute Salaha Agaiev atezainaren inguruan. Agerraketxe, hortxe doa, bi jokalari gainditu ditu, eskuinez erdiratu, ea Susaeta iristen den, iritsi da, baina ez zuen tokirik errematea egiteko, eta zuzenean kanpora joan da baloi hori. Hortxe duzue, Agerraketxek eskuinez egindu erdirak eta Susaeta iritsi da, atezaina baino lehenago, baina hor ez zuen angelurik baloi hori barrura botatzeko. Valentziagak buruz kanpora orain. Irtimov. Alboko sakea eginduk. Kuekuizkiri, Irtimoven erdiraketa, hortxe da Kuekuizkiri. Berriro, egaletik, Kirtimov alegindu da, eta erasok emandako baloi hori aurrerantz bota du, nola edo ala aketxek. Beñat, eraso, hortxe doa Nafarra, bi gol sartu ditu kanporaketa honetan, eta gaur ere beste aukera bikain bat izan du. Errematea Zutoinera joan da. De Marcos, are hartzean, erdiraketa, horre zegoen inor.
Uste duzu De Marcos. Beti bezien lehiakor eta langile. Hogeita 2 minutu bete dira. Dagoeneko lehen zatiaren erdira iritsi gara. Eta Atletikek ez du arazorik izan orain arte. Egia da, Bakuko Interri gol bat baliorik gabe utzi diotela, korner jaurtiketa baten ondorioz. Baina jokoz kanpoko posizioa argia iruditu zaigu. Eta Atletikek berak golaukera gehiago eta garbiagoak sortu ditu etxeko taldea baino. Baloiarekin Segidov. Bere pasea oso ona. Kirtimoventzat, Kirtimoven erdiraketa. Eta baloia Iago Erreinek harrapatu du. Alijefek buruz egindako erremateak etzeraman indarrik. Eta horrek erraztu egin du Iago Erreinen lana. Aketxe. Egalerantz, Valentzia garentzat. Honek atzera, Beñat. Beñatek De Marcosen mogimentua ikusi du, baina pasean ez du asmatu. Orain falta. Falta etxeko taldearen alde. Uste duzu jokaldia. Diego Martins izan da lurrera joan den gizona. Izan izbili. Denis Silva. Kirtimov. Sarrera gogorra egin dio. Atzerik gara. Valentziagak eta lehenengo txartela partidu honetan. Egia da, sarrera gogor samarra izan dela. Eta ez, behar bada beharrezkoa ere, hortik irtetzea oso zaila zelako jokalari azeriarentzat, baina indartzu eta gogor sartu da Valentziaga eta lehenengo txartela berarentzat. Zurigorriek ez dute asmatu baloi hori hortik ateratzen, eta gero Susaetak falta area ertzean. Horrelako akatzak garesti ordaindu daitezke. Honelako partiduetan Kuekuizkirik aterako du falta hau. Arearen hegalean dago, hegaletako baten. Zangotra batu egin du jokalaria Susaetak. Bi gizon ezian, Espailea kokatu du ezia, Iago Errerin prest. Kuekuizkiri baloia astintzeko asmoz. Ea, zer egiten duen, zuzenean jaurti du bebetik. Atletikeko atzelari batek urrundu du. Hala ere eurentzat da baloia eta errematea. Batzuk gola kantatu duten arren, kanpora irten da. Orain arteko jokaldirik arriskutsuena inolako zalantzarik gabe. Hortxe duzue. Zutoinak eta langak bat egiten duten ingurutik joan da baloi hori. Segidov izan da errematatzailea, Iago Errerinek lusatu egin du bere gorputza, baina zorionez, baloia kanpora joan da. Hortxe duzu, erremate, bikaina, eta orain, UEFAk jarri duen arau berria erabiliz, ura edateko atzeen alditxoa, utzartea. Bitaldetako jokalariak, hor daude, euren entrenatzaileekin, urari trago eginez, esan dizuegu, bero egiten duela, baina ez dela inbesterako,
haizea dabil eta gu gauden toki honetan nik uste jokalariak gura baino izerdi gehiago botatzen ari garela. Kabina itxia da, ez da inondik haizeri sartzen, eta hau sauna baten antzerakoa da. Hemen barruan ez dakiz zenbat gradu egongo diran, baina kanpoan baino 11 bat gehiago seguru. Ernesto Valverde eta ez banatze, bi entrenatzaileak. Oraindik golik ez, baina bi jokaldi edo 3 behintzat aipagarriak bai. Baliorik gabe utzi diote gol bat etxeko taldeari. Jokoz kanpo gelditu delako jokalari bat. Gero Erasok Zutoinera egindu errematea eta lehentxoago Segidofek egindako jaurtiketa Zutoinaren ondotik irten da. Berriro jokoan dira. Atzeen alditxo hori hartuta. San Joseren pasea luze. Etxeko taldekoak jabetu dira baloiaz. Denis Silva, Girtimov eta Valenciaga. Bultzakada eman dio jokalari gipuzkoarrak. Eta epaileak falta dirazi du normala denez. Izan izbili. Baloia Irtimov dauen ingururantz. Pase sakona. Oso ondo babestu du baloi hori. Laportek ateko sake izango da Atletikentzat. Orain Adurizi falta egin diotela iruditu zaio epaileari eta Atletikek izango du arriskua sortzeko aukera. Beñat Etxebarriak ipiniko du baloia jokoan. Are hartzean Eraso eta Aduriz euratira jokalaririk aurreratuenak. Ordoa Beñaten pasea. Laport sartu da buruz, baina Laporten buruka da zuzenean kanpora joan da. Entrenamentuetan landutako jokaldia izan da, naiz eta gaur ondo etzaien atera bilbotarrei. Agaiefek indartzu, De Marcos, buruz, San Jose ez da heldu, Beñat bai. Etxeita orain. Herrerin. Aketxek buruz jo du, abantaila osoa Denis Silvarentzat, hortxe da Brasildarra. Pasea egalerantz. Bairamov. Bairamov lurrera joan da, Susaetaren falta. Segidov da, ez Bairamov. Denis Silva. Pase sakona, Girtimov dagoen ingurura, atezainak abantaila dauka, eta area barruan sartu den unean, baloia bi eskuekin harrapatu du Iago Herrerinek. Beñat eta Valenciaga ez dira elkarrekin ondo modatu. Jaiev eskuin egal horretatik, barnekaldia gelditzea erabaki du. Ormarena egin du Kuekuizkirekin eta kornerrera bota du Etxeita.
Bakuko Interren minuturik onenak ikusten ari gara. Hor, elkarrekin ondo konpondu dira. Jokaldi horretan eta azkenean kornerra lortu dute. Hortxe da, Kueko Izkidi, Georgiarra. Area barruan tirabirak. Eta bakea nahi du epaileak. Ordoa baloia arearantz. Adurizek bota du kanpora. Alboko sakea etxekoentzat. Aiefek Irtimofi ustea erabaki du. Izanizbili. Kazratze. Segidov ekatzerantz. Gaurko nobedadetariko bada, Segidov, 22 urteko gizona. Eta talde honetako zaharrena, hortxe baloiarekin ikusi duzuen burusoilori. Irtimovek kanpora irten baino lehen jo du buruz. Orain aketxe doa baloiaren bila. Ez da iritsi. Irtimov. Denis Silva. Erdirantz. Segidov entzat. Segidovek. Eskerre galerantz. Aldatu du jokoa. Hor. Diego Martins ekatzerantz. Segidov. Karratze. Karratzeren pasea Aliyev entzat. Hortxe da talde hontako aurrelaririk arriskutzuena, kasu honetan ezin izan du gauzandirik egin, eta kontraerasoan Atletik. Eraso. Erasoren pasea Demarcosentzat. Demarcosen barnekaldia luzezan marjoan zaio, hala ere erdiratzea lortu du, eta baloia ez da irten. Atezainak harrapatu du. Marra gainditu baino lehen. Agaiefek egalerantz. Karratzerekin jokatuz. Segidov. Ondo etorri da atzetik. Susaeta, baloia bereganatu, barnekaldia egiten ari da Ibartarra, hortxe jarraitzen du, justu samar. Erdiratzeko gauza izan da, baina oso zaila zen erdiraketa ateratzea, ondoko marraraino joan delako, eta gero tokirik etzaiolako gelditu, hortxe duzu. Valentziagak Etxeitari. San Jose. Peñat. Aketxe. Aketxe katzerantz. Valentziagari. Laportek Etxeitarekin jokatu du. Ordoa Zornotzarra. Zelaierdia gurutzatuz. Ez daki pasea zein eman. Peñatekin jokatu du. Valentziaga. Aketxe eta berriro Valentziaga. Peñat. Peñaten pasea txarra izan da kasu honetan. Kontraerasoan etxeko taldea. Baina kaskar ibili da benetan Diego Martins brasildarra. San Jose. Valentziaga. Valentziagak San Joseri itzuli dio. Honen pase sakona, luzeegia Susaetarentzat, eta atezainak kanpora bota du. Erritmo gutxiko partidua orain arte, golaukera batzuk izan dira. Atletiken argiena erasok zutoinera egindako jaurtiketa. Eta etxekoen aldetik ere beste erremate bikain bat izan da. Kasu honetan oso gutxigatik kanpora joan dena. Laportek Etxeitari eman dio.
San Jose. Valenciaga. Laport. Etxeita. Sakontasuna behar dute zuri-gorriek. Egaletatik barnekaldiak egitea, oraingo honetan bezala, pasea. Oso txukuna izan da, baina Susaeta ez da iritsi. Esan dizuegu, Xafa estadio honek 8.000 lagunentzat daukala tokia. Gaur erdiak ere ez dira etorri ona, baina hala ere etorri direnak ez daude isilik egoteko. Etengabe ari dira animatzen euren taldea. Eta sarrerak oso merkeak ziren partido honetarako. 2 eta 3 manat, hemengo dirua. Euroa baino zertxo bait gutxiago balio du, baina azken baten 2 edo 3 euro. Sarrerak. Eta hala ere, Jago Herriren atzekaldeko armaia osoa ia utzik dago. Kamarek aurrez aurre harrapatzen dutenean ere oso jente gutxi. Eta kamarak eurak dauden inguruan hortxe dago jenterik egin, baina ez dakit. Hala ere, 4.000 izango diren gaurko honetan. Susaeta. Susaetaren pasea erdirantz. Aduriz erori eginda, berarekin batera. Denis Silva, epaileak ez du ezer jakin nahi izan, ateko sakea. Garren minutura iristen ari gara, utzean da markagailua. Beraz, Samamesen Atletike lortutako 2 eta utzekoak balio osoa du oraingoz. Kirtimov, Aketxerekin leian. Azerbaijaneko jokalariak eskuarekin eraman omen du baloia. Eta arrazoia dauka Marrazainak, eta epaileak. Peñatek de Marcosi. De Marcosek, egalerantz, Valentziagari. Aketxe. Aketxek ezin du, Kirtimok bain ditu. Laport. Etxeita. De Marcos. Peñat. Valentziaga berriro. Beñat. Zakigor jaurtiala erdiratu zerregin nahi zuen, kontua da, Aduriz ezaiola iritsi, eta gero falta izan izbili. Georgiarrak egin du. Eskozian Rangersen jokatu zuen, eta gero Inglaterran, Blackburnen, Newcastleen, Readingen, hainbat taldetan ibilitakoa da. Izan izbili, buruzoia. Falta arriskutsua Atletiken alde. Ea nola moldatzen diren zuri-gorriak. Aketxe eta Beñat baloiaren inguruan. Batak zein besteak jaurti dezake. Biak ere trebeak baitira onelako zereginetan. Badirudi Beñatek astinduko duela baloia. Epaileak ezia kokatu du. Aketxe izan da, azkenean. Aketxek jaurti, giza ezian jo du baloiak, Beñati etorri zaio. Beñaten kontrola. Eskuin egaletik barnekaldi egin nahi du. Pasea. Erasoarentzat zijoan, baina lehenago ibili dira
eta bizkorrago atzelariak. Eraso. Beñat, San José. Valenciaga berriro San Joseri. Etxeitaren pasea De Marcosentzat. De Marcosek ez dakiz zer egin. Beñat. San José. Zurigorriak are inguruan, baina hor ez dakite zer asmatu, ez dute zirrikiturik aurkitzen, orain erdirak eta egalerantz Susaetarena eta falta nabarmena Ager Aketxek egin duena. Hortxe duzu, Susaetaren erdiraketa, Aketxe Girtimofekin leian eta bultzakada eman dio jokalari bizkaitarrek. Buru San José, gero Ostikoz Etxeita. Aduriz baloi horren bila, Deni Silbak aurre hartu dio. Girtimov eta Beñat gurutzatu da. Baloia zelaitik kanpo ipiniz. Girtimovek berak egingo du alboko sakea. Ez du taldekiderik aurkitzen behar da moduan kokatuta, luze jokatu du. Laport, urruntzerakoan ez da oso txukun ibili. Laport, egalerantz baloia, erdirak eta Martinsena, Jaiev eta Laportek kanpora bota du. Alboko sakea, korner ingurutik, Kuekizkiriri etorri zaio baloia, berriro kanpora, kasu honetan Ager Aketxe bota du. Hortxe da, Kuekizkiri, atzerantz, Kizan izbili, Kasratze, Georgiaren arteko jokoa, Jaiev, erdiratu egina izan du hor, baina ez zen batere erreza. Jago Herreinek indartzu. Ager Aketxe, pase ematerakoan kale egin du San Josek De Marcosi. Lehen zati hau 2 minutuz luzatuko du epaileak. Susaeta, hau ere zer egin ezean. San Jose kale egin du pase ematerakoan, berriro berari torri zaio baloia, bigarrenez ere utxe egin du. Ez dago sasoi betean jokalari nafarra. Kontraerosoan etxeko taldeak, atzelariak ez dira oso ondo moldatu, azkenean Valentziagak baloia etxetearekin jokatu du eta Zornotzakoak oso luze. Susaeta, lehia bizian, hortxe jarraitzen du Susaetak, bi jokalari zinguratuta. Azkenean, alboko sakea atera du eta etzen gutxi. Inguruan, Bairamov eta Segidov zituen, gain-gainean, lapa bezala itxatzita. Susaeta bera berriro. Pasean ostera, gaizki. Gauzarik errezenetan utze egiten ari dira zuri-gorriak. Valentziak ipiniko du baloia. Jokoan, segundu batzu baino ez, lehen zati hau amaitzeko. Aketxek barnekaldi egin nahi du eskerretik, ez du ezer lortu, eta gainera berari adierazi diote falta. Erlojuari begira dagoeneko Serdar Gozubuyuk, Herberetako epailea, berehala joko du txistua, eta jokalariek atsedenaldi hartuko dute, oraintxe bertan hain zuzen. Utzean bukatu da. Jaun Andreok, lehenengo zatia, Xafa estadioan, Bakun, emaitza ona zurigorrientzat, baina jokoaren aldetik, Alberderen mutilek ez dute gauza hundirik erakutsi. Nik esango nuke, lehen zati honek
bi atal izan dituela, 20. minutura arte gutxi gora bera, Atletikekoak nagusi, hor izan da esate baterako Erasoren errematea Zutoinera, gero Susaetak egin duen beste bat, Atezainak gelditu duena, zenbait minututan nagusi izan dira Atletikekoak, Gaiefen ate inguruan arriskua sortu dute, baina hortik aurrera etxeko taldeak arrisku gehiago sortu du eta estualdiren bat edo beste izan du Iago Herrerinek. Ea bigarren zatiak zer eskaintzen digun, orain atsedenaldia hartuko dugu eta 10-11 minutu barru berriro izango gara zuekin. Gero arte. Arratsaldeon berriro ere Bakutik. Hemen gaude, bigarren zatia noiz hasiko zai, minutu batzuk faltako dira oraindik. Atletikeko eta Inter Bakuko ordezko gizonak ari dira hor berotzen, Atletiki dagokionez. Hor daude Gorka Iraizoz, Elustondo, Neko Bóveda, Gurpegi, Ibai Gomez Bigera eta Xabi Merino. Bata besteri baloia emanez. Hemen osteko arriskurik ez daukate, baina bada espadan bigarren zatian aldaketaren bat egin behar izan ezkero prest izan daitezen. Eta beste taldei dagokionez ere hortxe daude, ordezko gizonak baloiarekin jolasean esango genuke. Lehenengo zatia golik gabe bukatu da, naiz eta baliorik gabe utzitako gol bat sartu duen Bakuko Interrek. Atletikek ere golaukera paregabea izan du, Erasoren jaurtiketa Zutoinera, eta Segidofek minutu batzuk geroago eman dion erantzuna ere ez da txarra izan. Kasu honetan Zutoinetik oso gertu pasatu baita baloia, zorionez Iago Herrerinentzat kanpotik. Ordezko gizonak erretiratu dira, Laister aterako zaizkigu lehen zatian aritu diren 22 jokalariak. Datu adierazgarria, Bakuko Interrek aurrez beste bi kanporaketa jokatu dituela, eta bietan nagusitu den arren, etxeko partiduak ezin izan ditu irabazi ez batan, ez bestean. Lehenengo kanporaketan, Albaniako Laziren aurka, etxean utzean berdindu zuen eta kanpoan bana egin ondoren aurrera egin zuten azeriek. Bigarren kanporaketan ere, Islandiako FH taldearen aurka, kanpoan bat eta bi irabazi zuten eta hemen bina berdindu zuten. Horri esker, hirugarren kanporaketa honetan daude, baina datu adierazgarria izan daiteke, eta gainera Atletikek bi goleko abantaila daukala kontutan hartuta, ez lukete bilbotarrek inolako arazori behar kanporaketa hau gainditzeko, eta bihar egingo den zozketa horretan izateko. Laister hasiko da bigarren zatia. Epailea, marrazainei begira, jokalariak kontatzen, ea dena ondo dagoen, eta txistua jotzeko prest. Orantxe bertan hasi da, bigarren zatia. Izan izbili. Segidofek egalerantz. Hortxe da Diego Martins, Brasildarra, Susaetarekin tirabira bat izan du hor. Epaileak biei bakea eskatu die. Susaetak falta argia egin dio. Eta Brasildarra azerretu inda. Kueku izkiri, egalerantz.
Segidofen kontrola txarra izan da, Susaetaren pasea ere antzerakoa. Orain aukera Adurizek, hortxe do Aduriz. Aduriz area ertzean, ea zer egiteko gaiden, aukera Susaetarentzat, Susaetaren kontrola txarra. Orain di jokaldia jarraitu egiten du. Zer nolako errestasuna daukan jokalari honek gauzarik zailenak egiteko. Aukera paregabea izan du Eibartarrak, Adurizen pasea ezin hobea izan da, baina lehenengo kontrolean nahastu da, eta gero ez du bere sare horretatik edo korapilo horretatik irtetzen jakin. Hortxe da Susaeta. Alboko sakea Atletik entzata, naiz eta Interrekoek kontrako eskatu. Hortxe da Susaeta. Beñatek egalerantz, Valentziagari, honek itzuli egin dio balio. Etxeita. Atletiki dagokionez, Ernesto Valverdek lehenago esan dizugu, 3 aldaketa egin dituela, baina joko sistema betikoa edo gehienetakoa da. Etxeko taldeari dagokionez ere, ez du alde horretatik aldaketa handirik egin entrenatzaile georgiarrak. Gaur arriskatu beharra zuen, golak behar dituelako Bakuko Interrek, baina atzekaldean 3 gizon eta hegaleko birekin ari da. Eraso, buruz De Marcosi, hortxe da De Marcos, erdiratzen saiatu da, Bairamofen gorputzean jo du, gero Karratzek ikutu, kontraerasoan Diego Martins, baina kale egin du pasean. Orain Aduriz area barruan, Adurizen aukera, pasea atzerantz, hor ez dago inor eta gainera baloia zuzenean kanpora joan zaio Aritz Adurizi. Argi dago orain Zurigorriak ez daudela sasoi betean, hor jokoz kanpokorik etzegoen, baina Adurizen erdiraketa Zutoinaren ondora joan da, sarera, baina kanpokaldetik. Askoz lehenago hasi ziren entrenatzen Azerbaijanekoak. Uztailaren 2an Europa Ligako lehenengo kanporaketa jokatu baizuten. Eta asteburu honetan hasiko da hemengo liga, Azerbaijaneko liga. 10 taldek osatzen dute lehen mailako liga. Eta igandean jokatuko du Bakuko Interrek. Zurigorri ostera, ligari egiteko 2 aste gelditzen zaizki oraindik, baina aurrez Barcelonaren kontrako Superkopa jokatu beharko dute. Pase luzea, Kuekuizkirik, Kirtimov, inguratu da, pasea erdirantz, jaurtiketa, Martinsen jaurtiketak Atletikeko jokalari baten hanketan jo du eta gero bigarren alegina Jago Herrerinen eskuetara. Horrelakoetan atzean zuhurrago ibili beharko dute. Bestela inork nahi ez lukena gertatu daiteke. Golen bat jasotzea. De Marcos, pase laburregia, atezainak kale egin du. Bigarrenean konpondu nahi izan du eta azkenean kornerra. Konfiantza gehiegi azaldu du zenbait jokalditan horrelakoak egiten ditu Jago Herrerinek, oraingo honetan ere. Makalza marribili da, egia da, aurrez. Kale egin duena De Marcos izan dela, baina gero Herrerin hor gauzari zailen egiten hasi da, eta gero hankarekin ezin izan duena, eskuarekin konpondu behar izan du. Kornerra etxeko taldearentzat. Ordoa jaurtiketa. Aukera
etxekoentzat zurigorriek aldendu dute baloia nola edo ala, kontraerasoan Beñat, ea zer egiteko gai den denbora asko alperrik galtzen ari da, ala ere pasea ona, Adurizentzat, Adurizen kontrola kaskarra, baloia Atletikentzat eta orain Agerrak etxeren erremateari erantzun bikaina eman dio Alijefek. Alde batean eta bestean aukerak. Kornerra Aketxek berak aterako du. Ordoa, errematea Laportek oso gora. Motzean jokatu du Agaiefek. Pase sakona, orain atezaina doka abantaila osoa, eta kasu honetan Erne eta Bizkor ibili da. Atletiken atezaina, aukera Adurizentzat, Aduriz, izan izbiliekin leian, atzelari Georgiarra nagusitu da jokaldi horretan, bere maixutasuna eta eskarmentua erakutziz. Jaief. Beñatekin leian, Jaiefi baloia joan egin zaio, alboko sakea zurigorrientzat. San Jose. Beñat. Etxeita. De Marcos. San Josek. Aketxerekin jokatu du. Honek baloia itzuli egin dio. Laport, San Jose. Aduriz. Erasoren kontrola txarra. Segidok nagusitu da, gero Kuekuizkiri, Denis Silva, Jaief. Kuekuizkiri. Eta egaletik, Bairamov. Segidov, erdian Kuekuizkiri, hortxe doa. Georgiarra. Europa Liga honetan 2 gol sartu ditu, 7 zenbakidunak. Etxeita. Etxeitak. De Marcosekin jokatu du, baloia marran bertan gelditu da. Bairamov. Bairamofek atzerantz. Segidov. Segidovek erdira. Izen izbili. Ordoa. Ondo gurutzatu da Etxeita. Eta orain Aketxek baloia Beñatekin jokatuz. Falta egonda, baina jarraitzeko agindu eman du epaileak. Eta gero zurigorriek galdu dutenean, falta adierazi du eta baita txartela erakutsi ere. Txartela 19 zenbakidun Segidofi. Hor ikusi duzu jokaldia errepikatuta. Beñat. Etxeita. De Marcos. Susaeta. Río de Marcos. San Jose. Laportek motzean Beñatekin. Valenciaga. Aketxeri eman dio. Aketxek 2 gizon ditu aurrean eta atzeran jokatzea erabaki du. Oraindik atzerago Beñatek. De Marcos. San Jose. Beñat. Hauen
hanketatik pasatzen da gehienetan baloia, baina sakontasunik gabe eta horrela arriskua sortzea oso zaila da. Aketxe eta Valentziagaren arteko jokaldia ezerezean bukatu da. Alboko sakea Atletikek egingo du. Dagoeneko Ernesto Valverdek Ibai Gomez berotzen ipini du. Aketxek ezin izan du Segidov gainditu. Eta Kirtimofi baloia kanpora joan zaio. Beñatek atzerantz. Laportek oraindik atzerago, etxeita dagor. Zelai erdiko biribilgune horretan. Susaeta, De Marcos. Baloia batera eta bestera. Golerako biderik aurkitu ezin da bilbotarrak. Eta paseetan kale eginez, behin baino gehiagotan. Hor Beñatik gertatu zaio moduan. Aliyev. Beñat. Ezin izan du Kuekuizkiriren aurrean. Dani Silva. Kuekuizkiri. Kasratze. Susaeta jabetu da baloiaz. San Joseren asmoa ona, pasea kaskarra. Izan izbili. Jabetu da baloiaz. Bairamov. Aliyev. Kurdezagun zer egiteko gaiden, eskuin aldera. Irtimofen erdiraketa, Laportek buruz oso ondo atera du. Baloia erasori etorri zaio eta Susaeta bakarri dagoela ikusiz, Eibartarrari eman dio. Beñat. Erritmo motelean ari dira jokatzen bilbotarrak. San Jose. Beñat. Susaeta. De Marcos dauka eskuinaldean, berari Lagadio baloia. Berriro Susaeta. De Marcos, atzerantz, Beñatentzat. San Jose, ea zer egiteko gai den Nafarra. Pase sakona, Susaetaren jaurtik eta oso ondo gurutzatu da. Kasratze eta jokaldia ezerezean zurigorrientzat. Laportek San Joseri. San Jose jaurtitzea erabaki du. Behar bada, bera ere ez egoen oso konbentzituta egin behar zuenaz. Aurreko pasea ostera dotorea izan da, baina azken orduan jaurtitzeko denbora apur bat galdu du Susaetak eta Karratze atzelariari gurutzatzeko hastia eman dio. Aketxe eta Erasoren arteko jokaldia. Alboko sakea izango da bilbotarrentzat. Beñat. Laport. San Jose. Beñat. San Josek eskerralderantz. Valentziaga eta Aketxe. Aketxe zer egiteko gai den erdirantz doa. Hori joera beti dauka jokalari honek. Pasea Erasori emana izan dio. Asmo oso ona zen. Pasea ostera ez, eta gero zurigorrik egin dutena oraindik okerragoa. 21 metro aurreratzeko aukera eman diete Azerbaijanekoei. Bairamofek aterako du. Segidofekin jokatuz, berriro Bairamov. Susaetak bere ganatu du baloia. Azkar kendu diote. Berriro ere zelaitik kanpo dago. Minutuak aurrera doaz. Kanporaketan Atletikek ez du bat ere arazorik, ez dauka estutasunik pasatu beharrik, baina jokoari dagokionez
asko hobetu beharko dute zurigorriek hemendik aurrera. Beñat. San Jose. Gaur Iturrasperen tokia betetzen ari den gizona. Aritz Aduriz. Susaeta. De Marcos. Beñat. De Marcosek atzerantz, San Joseri. Valentziaga. Ez dakiz erregin Zumarragakoak, berriro San Joseri itzuli dio. Etxeita. Laport. Valentziaga. Eraso. Eraso kegalerantz. Aketxeri. Aketxek atzerago. San Jose. San Josek joko aldatu eskuinaldera. De Marcos. Bularrarekin oso ondo gelditu du. Gero nahaztu eginda. Hala ere Beñati etorri zaio baloia. Hor jarraitzen du Igorrekoak. Beñat. Susaeta. Beñatekin berriro. Eibartarra. Baloiarekin. De Marcos. De Marcosek egalerantz. Valentziaga. Aduriz. Adurizek zer egiten duen, oraingoz ezer ez. Ez dago sasoi betean Atletikeko aurrelaria ere, oraindik denporaldia luzea da. Naiz eta bilbotarrentzat bizkor samarrazi. Aduriz. Eta Valentziaga gatzerantz. Beñat. Baloia euren hanketan duten bitartean, Valverderen mutilek ez dute arriskurik, eta horixe da partidu honet daukanen gauzarik onena. Susaeta. San Jose. Aketxe. Aketxek ez du biderik aurkitzen, beti ere erdirantz jotzen du. Betidanik izan du joera hori. Orain lurrera. Atzetik egin dio falta Silbak eta areatik 15 metrora jarriko dute baloia zurigorriek. Ea, falta jortik eta honetan nola moldatzen diren. Orain arteko aukeretan ez dute etekin handirik lortu Valverderen mutilek. Aketxe eta Beñat daude baloiaren inguruan. Ea, zeinek astintzen duen. Beñate jaurti du, zuzenean kanpora. Zutoinaren ondotik irten da baloi hori, baina jaurtik eta arriskutsua atera zuzenean Beñatek, hortxe duzue. Bebetik botea emanez. Eta kanpora joan da Beñaten jaurtiketa. De Marcos. De Marcosek bultzakada eman dio Diego Martins brasildarrari, horixe ikusi du epaileak. Karratze. Diego Martins. Berriro Karratze. Georgiarra. Martins brasildarra, motz-motzean jokatuz, Atletiken presioa orain eta horri esker baloia zurigorriei jokatuko dute orain. De Marcos. De Marcosek arearantz. Aduriz dagor, bultzakada txiki bat eman dio Tenis Silbak eta nahikoa izan da aurrelari donostiarra ez heltzeko. Izan izbili. Karratzek aurrerantz, buruz Etxeitak moztu, berriro Etxeita, kasu honetan hankarekin, Segidofek aurrerantz, Irtimo doa baloi horren bila, ez da iritsiko.
Partidua motel samarra, erritmo gutxikoa, emaitza ona Atletikentzat. Baloia zuzenean ondoko marratik. Azekiten Azerbaijaneko jokalariek jokoz kanpo zeudela, pare bat behintzat, eta horregatik utzi diote baloia pasatzen. Lehenengo aldaketa, egingo du Atletikek, Xabi Merino zelaira, eta erasori atsedenaldia emango dio Valverde. Beraz, Xabi Merinoren debuta izango da partidu ofizialean. Joan den denboraldian Bilbao Atletikekin 18 gol sartu zituen. Hortxe doain zuzen ere, zelariatu berria den Xabi Merino. Barnekaldi egina izan du eskerretik. Epaileri ez zaio iruditu faltarik egon denik, baina kornerra behintzat lortu du Urdulizeko jokalariak. Orduzue, Bakuko Interreko entrenatzailea, Zbanatze, Georgiarra, Beñatek ipiniko du baloia jokoan. Oso itxia, atezainarekin batera egin du jauzia Adurizek, baina atezaina jabetu da inolako arazorik gabe. Iago Herrerin orain. De Marcos. Eskerretik Xabi Merino jarri da orain, eta Aketxe erdian. Punta erdi lana eginez. Gustoko duen tokia da hori Agerra Aketxerentzat. Ea nola moldatzen den, eskerretik bere markatzaileak gainditzeko arazo handiak izan baititu orain arteko minutuetan. Zuzaetaren erdirak eta Merino saiatu da arrematatzen, baina ez du bere helburua lortu eta gainera falta egin dio bere markatzaileari. Hor ikusi duzue jokaldia berriro. Minutuak aurrera, 79. bete da, hutsean markagailua. Atletikek San Mamesen sartutako 2 golek balio dute. San Jose, Etxeita, baloiarekin Martins brasildarra, De Marcosi falta egin dio Diego Martinsek. Atletikek ez dauka inolako presarik baloia jokoan ipintzeko. Berriro ere, atzean oditxoa, utzartea, jokalaria pixka bat freskatzeko. Beraz partiduak ero luzapen handiagoa izango du ziur asko. UEFaren arau berria da hau, eta jokalariek eskartuko dute. Gaur sekulako beroa egingo zuen beldurra zuten Atletikekoek, ez da inbesterako izan, egia da, hemen egun guztietan bero egin duela, 30 gradu edo hortik gora, jakiteare ez da erreza, 3 egunetan kalean termometro bakar bat ez dugulako ikusi, baina beroa bai, beroa handia. Dena den, partidua hemengo gaueko 9etan hasi da, eta ordurako haize atsegina zegoen
Eta 27 gradu izango ziren behar bada partidu hasieran, baina ez beste egun batzuetan egin duen bero itoa. Atsedenaldi honen ondoren, Jago Herrerinek astindu du baloia. Aduriz bila, Izanizbilik aurre hartu dio, San Jose orain, Laporte, Peñat. Xabi Merinoren barnekaldia. Xabi Merino, Denis Silvarekin leian, alboko sakea Atletikentzat izango da. Valentziagak atera du. Agerrak etxerekin jokatu, sortxe dago Valentziaga, Valentziagaren erdiraketa, atezainaren eskuetara zuzenean. Segidov, Kazratze, Agayev atezaina, De Marcos ez da iritsi, Aliyev bai, Bairamov, Segidov, pasea atzerantz, Izanizbili, Kuekuskiri, Ayev, jokalari bizkorra, dena den hor, Atletikekoak azkarrago ibili dira. Adurizen pasea ona Susaetarentzat, Susaeta ez da iritsi, bai ostera, Salaja, Agayev atezaina. Izanizbili, Georgiarra. Atzekolde horretan, bere maila eta bere nagusitasuna erakusten ari den gizona. Etxeita, Beñat, Valentziaga, berriro, Zumarragakoa, San Jose, Beñat, Beñate De Marcosi, De Marcosek ondo ikusi du Susaeta pasea ostera ez da ondo neurtutakoa izan. Beñat zelai erdian, baloia paparrarekin ondo gelditu du, Aketxerekin jokatu, Aketxe zarra egiteko gaiden, ireki egin du, Susaetak erdiratu, Xabi Merino iritsi da, baloia irtemaino lehen bereganatu alizan du, Kirtimov dauka gainean, Xabi Merino leian, atzerantz, Valentziagari, Valentziagak Beñati berriro eskerreko atzelaria, eta Laportek Etxeitarekin jokatu du. De Marcos, Susaeta, De Marcos berriro. Laporte. Peñat. Peñate De Marcosi. Susaeta, Susaetaren barnekaldia, ardiratzeko gaiden. Keinu egin, atzerantz, De Marcosi. San Josek atzerago, Beñat, Aketxek motzegi utzi dio baloia San Joseri, Segidov, Aliyev, Bilbotarra jabetu dira baloiaz, eta Aliyevek aurrez baloia galdu duelako, azarre edo, sarrera itxusi samarra egin dio Beñati. Aldaketa izango da Bakuko Inter taldean. Jaiev kenduko du. Entrenatzaileak hortxe duzue, Nizami Jaiev eta Abdulayev aterako da zelaira. Zenbait minututan Samamesen ere aritu zen Abdulayev.
Etxeita. De Marcos. Susaeta. Berriro De Marcos. Beñat. San Jose. Eta Xabi Merino. Hortxe duzue. Aketxe orain. Susaeta, baloia gelditu. Pasea atzerantz. Horret zegoen Atletikeko inor. Eta atezainak ostikoz. Zelai erdi inguruan baloia kanpoan ipini du. Beste aldaketa bat egingo du entrenatzaile georgiarrak. Zaur Ezbanatzek 20arekin Fomenko zelaira eta Martins Brasildarra aldagaletara. Hortxe duzue, Fomenko. 28 urte ditu eta Ukrainakoa da. Aurten etorri da, Bakuko Interrera. Agerraketxe ez da baloi horretara iritsi. Kontrarasoak aukera. Inter Baku taldeak. Pase horretan nagusi Valenciaga. San Jose. San Josek Merinori eman dio. Eskerregaletik ari da. Xabi Merino. Hortxe duzue. Faltarik ez du ikusi epaileak. San Joseri torri zaio baloia. Azkar Etxeitak De Marcosentzat. Baina De Marcosek inguruan ez dauka inor eta atzerago bota du baloia Beñatentzat. Berriro jokalari arabarra. Susaeta. Eskuine galean, ez dakiz erregin. De Marcos. Beñaten pasea arearantz. Buruka da, kanpora, Aritz Adurizek. Jokaldiak antolatzeko, jokoa josteko arazoa dituzte zurigorriek. Egia da, kanporaketari dagokionez, inolako arriskurik ez dutela izan orain arte. Alief orain erasoan baloia atezainarentzat. Iago Herrerin jabetu da baloiaz. Eta indartzu astindu du aurrerantz. Denis Silva kale egin du kontrolatzerakoan. Adurizek San Joseri, hortxe dago. San Jose, lehenengoan utz, bigarrenean ez. Xabi Merino, Aketxe. Susaeta, De Marcos. Berriro Susaeta. Beñat. Ez dakiz erregin igorrekoak. Susaetari eman dio baloia. Honek arearantz. Adurizen kontrola ez da ona izan. Egia da, baloi hori kontrolatzea ez zela lan samurra. Eta zelaitik kanpo dago berriro baloia. Atletik ekipiniko du jokoan. Valenciaga, alboko sakea egindu azkenean. San Jose, De Marcos. Berriro San Jose. De Marcos, Susaeta. Txeita. Aketxe. Atzera Samar. Oraingo honetan. Valverdek aldaketa egin duenetik, zelai erdian ari da jokatzen Aketxe, eskarre egalean Xabi Merino. Susaetak huts egin du pasean, gero bere akatsa konpontzen saiatu da, ez du lehenengoan lortu, bigarrenean Beñatek bai, hortxe doa Beñat, Beñaten pasea Adurizen ingurura, Karratzek moztu du, eta orain
Kirtimok doa baloiaren bila. Agaief atezainarekin jokatu du. Honek indartzu astindu du. Laport, Jaun eta Jabe, buruz. Aketxe. De Marcos orain. De Marcos eta Susaeta eskuin egala horretan arriskua sortzeko aleginetan, baina orain arte ez dute gauzandirik lortu. Aketxek Valentziagarentzat. Valentziagak atzera. San Jose. Atletikek ezin du Agaiefen ate ingurura iritsi. Eta etxeko taldeak ez dauka ahalmenik eta ez da maila teknikorik ere zuri-gorriak gainditzeko. Beñat, De Marcos. De Marcosen pasea sakonean, Susaetarentzat oso ondo gurutzatu da. Kasratze, Huekuizkiri, Beñat, Aritz Aduriz, ea zer egiten duen Adurizek, Merinori eman dio, Merino, nahaztu eginda, baina Aketxerekin jokatzeko gai izan da, Aketxek eskuinarekin jaurti behar izan du, eta hori ez da bere hankarik onena. Baloia areatik atera dute, baina denpora gutxirako Interbakukoek. Aketxe. De Marcos eta Beñat. San Joseri emango dio. Hortxe bakarri dagoelako. San Jose Valentziagari, honek atzerago. Etxeko taldea zelai erdia pasatu ezin da. Atletikekoak bata besteari baloia ematen, baina arriskuri sortu gabe. Aspaldiko minutuetako jokoa horixe da. Aritz Aduriz. Aketxek sakonean Adurizi, egaletik Barnekaldia Donostiarrak erdiratu, Beñatek setorkio moduan astindu du baloia, gehiegi gurutzatuz. Hortxe dago Adurizek begiratu egin du, pasea atzerantz, Beñat hortxe iritsi da, baina errematatzerakoan ez da oso txukun ibili. Huekuizkiri, utz egin du, utz galanta, baina falta adierazi du, San Joseren falta ikusi du epaileak. Ez dakigu izan denala ez, baina inork ikustekotan berak ikusi behar zuen, hortxe zegoelako, 6-8 metrora. Aliteke, besoarekin falta egin izana, San Josek. Baloia luze, Aliefentzat. Hor dago Laport. San Jose orain, indartzu. Bigarrenean ostera, Segidov nagusitu da. Pase atzerantz. Kasratze. Izan izbili. Erdirantz. Fomenkorentzat. Pasea eskerraldera, Bairamofentzat, Aliefen jaurtiketak. Laporteren gorputzean jo du eta gero alboko sakea Atletikentzat izango da. Zurigorriek bigarren aldaketa egingo dute. Ibai Gomez irtetzeko prest dago, Susaetaren ordez zelairatuko da jokalari bilbotarra. 85. minutuan Susaetarentzat atzeen aldia eta Ibai Gomez irtengo da. Lehenengo partiduan 8 egun lehenago San Mamesen jokadutakoan Ibai Gomez titular izan genuen. Laport.
Laporten pasea luze, Adurizentzat, Karratzek aurre hartu dio, berriro Adurizek kale egin du pasean, Kueku Izkiri, Bairamov, Karratze, Krisanizbili, Segidov, Bairamov, Kueku Izkiri, Laprast egin du baloia jotzerakoan, Ibai Gomezek kontrolatu eta falta lortu du. Jokaldiari jarraipena eman nahi izan dio Abdulayevek eta horregaitik kargo hartu dio epaileak. Falta argia izan da. Partido azken minutuetan sartuta dago. Bigarren zatian, lehenengoan baino ere gol aukera gutxiago izan dira eta esain argiak. Etxeko taldeak Jago Herrerini ez dio larritasunik sortu eta Atletikek berak ere erasoan gauza gutxi egin du. Beñaten jokaldia, baloia area ertzeraino eraman du, azkenean erdiratu egina izan du, baina atezainaren eskuetara bota du baloia. Kueku Izkiri, Europa Ligan 2 gol sartu dituen gizona. Krisanizbili. Karratze. Badirudi, Inter Bakukoen helburu bakarra partidu hau ez galtzea dela. Zelaierria gainditzeko ere nahiko lan dutelako Azerbaijaneko jokalariek. Jago Herrerin. Ostikoz indartzu aurrerantz. Aduriz, Aketxe, hortze da Xabi Merino, kasu honetan eskuin egalera etorrita. Xabi Merinoren erdiraketa, baloi Ibai Gomezentzat, zeleratu denetik eskerraldean ipini du Valverdek. Ibai Gomez, ea zerregiteko gaiden, jokaldia erdiratu eta baloia kornerrera atera da. Ez dakit atezainak ikutu duen ala ez, baina atzelariak behintzat bai. Eta larrialdia pasatu du Bakuko Interrek. Hortxe duzue, jokaldia berriro astiro hau ikusita. Beste aldaketa bat, Atletiken Elustondo aterako da azken minutu hau jokatzeko. Eta badirudi Beñat joango dela aldageletara. Epaileari bosteko eman dio. Segundo batzuk galdu. Edo irabazi. Nahi duzu moduan. Eta badoa Beñat Elustondori tokia usteko. Bien bitartean hortxe da Ibai Gomez, kornerra ateratzeko gertu. Baloia arearantz, Aritz Adurizek sekulako utxe egin du. Baloia jotzera zijoanean. Aketxe. 4 minutu gehiago jokatu beharko dituzte. Horixe adierazi du laugarren epaileak. Krisanizbili. Kueku Izkiri, berriro. Krisanizbili, Segidov. Karratzeren pasea. Ezin izan du Juri Fomenko iritsi. Eta Demarcos eta darama baloi aurrerantz. Demarcosen pasea, Aduriz dagoen ingurura, Krisanizbili ala ere, erne partidu osoan. Ez du akatz bakar bat ere egin jokalari georgiarrak.
Laport. Etxeita. Berriro Laport. Falta diren minutu apurrak pasatzen ustea da zurigorrien helburua itxura baten. San Joseren pasea egalerantz. Ibai Gomez, kontrol dotorea egindu Santutxukoak. Ordoa Ibai Gomez. Baloia Xabi Merinorentzat, Xabi Merinok oso behartuta egindu errematea, eta gero Adurizek falta egin dio atezainari. Falta nabarmena da, area txikian baloia bi eskuekin harrapatzera zijoan atezaina eta Aritz Adurizek ez dio utzi. Bairamov, Juri Fomenkorentzat, Elustondok hartu dio aurrea. Herrerin. Kizanizbili. Kizanizbilik egalerantz. Dani Silvarentzat. Aduleyev. Dani Silva berriro. Aliyeven jaurtik eta urrutitik. Desbideratua kanpora. Hor ikusi duzu berriro. Jaurtik eta. Gago Herrerinek ez dago bat ere presarik ateratzeko. Laport. Pase amaterakoan kale egindu. Emerik Laportek. Kueko Eskiri. Oso ondo. Xabi Merino Aduriz dauka bere inguruan. Ez da konturatu. Orain. De Marcosekin jokatu du Xabi Merino. Ea zer egiten duen Urdulizkoak. Aketxe. De Marcosek oso ondo Aketxeri, baina eskuin aldera etorri zaio baloia eta hor ez da hain ondo moldatzen Aketxe. Kueko Eskiri. Kasratze, berriro Kueko Eskiri, kale egindu pasean. Valentziagak ez dakiz zer egin. Adurizeko ormaren egin nahi zuen hor Valentziagarekin, jokaldia oso zaila zen. Segundu batzu baino ez partidua bukatzeko eta Atletik hurrengo kanporaketan izateko. Bihar egingo dute zozketa Suitzan eta kanporaketa hori gainditu ezkero Europako Ligako Ligazkara pasatuko dira Zurigorriak. Gaurko partidua honenbestez bukatu da, golik gabe Bakuko Xafa estadioan, jokalariak elkarri bostekoa ematen eta aldageletarako bidea hartzen ari dira. Jokoari dagokionez, Atletikek ez du gauza handirik erakutsi, baina etxean lortutako errentari eutsi egin dio eta helburua bete dute Zurigorriek. Biharko zozketan izango dira, ikusiko dugu. Ze talde tokatzen zaien Atletikekoei, orain jokalari batzuk zaleak agurtzera doaz, 25 bat edo izango dira, hemen bildutako atletizaleak, behintzat inguru horretan, beste toki batzuetan ere Zurigorriz jantzita banaka batzuk ikusi ditugu, ez dakigu bertokoak ala nongoak izango diren, baina Bilu aldetik etorritakoak eta 25 bat hor daude, agurtu dituzte jokalariek, eta gaurko emanaldia honenbestez bukatutzat emango dugu. Mila esker ikusentzulehoi. Atletikek bihar jakingo du zein izango duen arerio hurrengo kanporaketan. Gure aldetik besterik ez, mila esker zuen arretagatik eta hurrengora arte. Gabon!